Finalistak, hobekien konektatuta. Komikien unibertsoa eta jostailuen mundua Bilbon. Liburu saltzaileen talde espezializatua, izugarri maitatzen duten komikiaren kultura publikoari zabaltzeko gogoekin. Artisau produktuak dira Lamandukatekaren protagonista nagusiak. Hemen, ekoizle txikiek maitasun handiz egindako gaztak, garagardoak, ogia eta askoz gehiago aurki ditzakezu. Twinkies American Marketek estatu batuetan egindako 400 erreferentzia baino gehiago eskaintzen ditu. Amerikar zineman agertzen diren bezalako produktuak saltzen ditu, bai fizikoki, bai online. Orain arte hauek aurkitzea ezinezkoa izan dena. Bilbao nire aukera.